Iñaki, Goenkalek egundoko arrakasta izan du. 20 urtea baino gehiagoa, baina funtzionape zelakoa? Ikaragarria. Bueno, askotan lotxaren ematen dit, zenbat aldiz iragarki hori azaltzen den telebistan pelota partidari begira nagoenean, baina, bueno, botatzen badute zerbaitigatik izango da, gainera aurtengo iragarki berri bat ere grabatu behar dugu. Bueno, hor gioi bat eman zidaten niri. Hitzez hitz esateko gioi bat, ez? Eta nonbait nire ahoskera hortan, funtziona hori, esan nuen modu batera, pentsatu gabe, eta onera etortzen diren ikastolak eta eskoletako umeak, eta ara, hor dagoen, hor funtziona hor dago, eta funtziona izena jarri. Bueno, bromaz ez baituzu gauzak hartzen, Zure ahoskera gazatera zitzaizun funziona eta hori hor gelitu zen. Segura gotetzizula inork esan ez begira, hori ez esan horrela. Ez, hola xen. Izketan ari nahi zen bezala. Eta ikusi dute egundoko tiroia auki duela, esaldia? Baina ez dut uste, funtziona horrengatik izan duela tiroia, bestela, bueno, funtzionatu du. Nik uste baietzean, izan duela tiroia horregatik. Bai, bueno, leikena, igual, bai, ez dakit.